Gaur gonbidatu Peio Otxandiano EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea dugu. Otxandiano jauna, egunon. Egunon. Eguardian amaituko da. Jaurlaritzaren aurrekontu proiektuei osoko zuzenketak aurkezteko epea. Jarriko diezuen zuzenketarik edo negoziazioa oraindik ere irekita dago? Bueno, guk ez dugu osoko zuzenketarik aurkeztuko, eta aurkeztuko ditugu zuzenketa partzialak. Eta honekin, nahi duguna da negoziazioari, elkarrizketari eta negoziazioari bide eman, ez? Jarraitu, ahalegin horretan, uste dugu oraindik denbora dagoela. Aste batzuk baitugula aurretik eta aukera probestu egin behar dela, ez? Bide bat egin dugu orain arte, puntu bateraino iritsi gara. Badaude esparru batzuk non, posizioak hurbildu diren eta badago oraindik distantzia desente markatzen duten gaiak, ez? Beraz, ibilbide hori gora beratsua izan da, nik esango nuke kontraesanez betea ere bai, improvisazio maila bat ere ikusi izan dugu azkenengo asteetan. Baina, iritsi gara puntu batera, uste dugu merezi duela aurrera jarraitzea eta elkarrezketari eta negoziazioari bide ematea. Beraz, osoko zuzenketarik gaur ez, zuzenketa partzialak, legebiltzarreko tramitazioak aurrera jarraitzen duen bidean, baina negoziazioak ze puntutan daude. Atzo, distantzia bat sortu zela, atzera pausoa aipatzen zuen Noel Danju Ogasun eta Finantza Sailburuak, azken orduotan izan da bilerarik, berriz elkartzekotan geratu zarete? Egingo dut historiko txiki bat, ez? Ze uste dut, asteak eman ditugu elkarrezketa pribatuetan, ez? Eta merezi duela pixkat rekapitulazio bat egite, ez? Guk hasi genuen prozesu hau proposamen global bat eginez. PNV eta PSeri nolabait lau instituzio nagusietako aurrekontuak modu bateratuan, modu globalean diseinatzeko proposamen bat eginez. Uste genuen horrekin tekla importante bat jotzen genuela, ukitzen genuela, ez? Eta da, hain zuzen gure sistema instituzionalean behar dugun koherentzia, behar dugun efizientzia, bilatze aldera, momentu honetan importantea dela politika publiko nagusietan agenda komun bat diseinatzea, adostea, eta ondoren hori eramatea negoziazio esparru bakoitzera. Proposamen hori ezen aintzat hartu, nik esango nuke gainera nahiko modu zakarrean baztertu zela, eta ondoren ja sartu ginen, instituzio bakoitzeko aurrekontuak negoziatzera, ez? Eusko Jaurlaritzari dagokionez, guk lehen proposamen bat egin genuen, eta 4 gai jarri genituen mahai gainean. Etxebizitza, lanbide-arteko gutxieneko soldata, zaintza eta fiskalitatea. Ordurako, ezaguna zen PNV eta PSek paktu global bat egina zutela fiskalitatearen inguruko erreforma baterako, ez? Nolait, doiketa fiskal baterako. Hori izan zen gure lehen proposamena. Ondoren bigarren proposamen bat egin genuen, eta nolait akordiorako aukerak esploratze aldera, 2 gai kanpo utzi genituen. Hain zuzen bat fiskalitatea eta bigarrena zaintza. Eta zentratu ginen 2 gai nagusietan. Etxebizitza eta lanbide-arteko gutxieneko soldata. Zergaiti 2 gai horiek? Arrazoiak 2 dira nagusiki. Lehena, gizarte kezka nagusienak horiek dira momentu honetan, eta inkestek hala esaten dute, lan merkatua eta etxebizitzaren egoera, etxebizitza larrialdia dira momentu honetan euskal gizartean kezka nagusietakoak, eta 2022an akordio bat egin genuen, akordio presupuestario bat gobernuarekin. Eta akordio hartan 3 konpromiso politiko hartu ziren. Bat, ikerketa eta garapenari zegokiona, bigarrena etxebizitzari zegokiona, eta 3. lanbide-arteko gutxieneko soldatari dagokiona. Esan genezake ikerketa eta berrikuntzari dagokion hori bete dela edo betetze bidean dagoela, edo daramagun trajektoria positiboa dela. Baina, 2022tik 2024 etxebizitzaren arloan, zein lanbide-arteko gutxieneko soldatan, hartutako konpromisoak ez dira bete. Eta beraz, uste genuen hor zentratu behar genuela guk negoziazioa. 350 milioi euroko zuzkidura bat proposatzen genuen, bideratua etxebizitza publiko, parke publiko bat osatzeko etxebizitzak eskuratzera. Eta ondoren 3. proposamen bat egin genuen, eta izan zen, berriro akordioa arrastaldera, aurrekontu zuzkidura hori 95 milioitara mugatzea, eta horrekin uste genuen bide bat egiten genuela eta akordiorako aukerak sortzen genituela. Azken proposamen hori zen, herenegun, astelehen iluntzean Jaurlaritzari helarazi zeniotena. Hori da.
Hori da. Eta aste honetan ibili gara proposamen horren inguruan, ikusten ze aukera zeuden eta beste. Proposamen horretan bazegoen fiskalitateari erreferentziarik, Danjuk esan zuelako bazegoela erreferentziaren bat, eta zuek berez fiskalitatea hortik kanpo utzia zegoela esana zenutelako? Bai, etxebizitzaren blokean bazegoen neurri bat fiskalitateari zegokiona, eta zen erreferentziazko prezioen indizetik bera alokatzen zuenari, obari fiskalak ematea, eta gainetik alokatzen zuenari, penalizazio fiskalak ematearen. Baina hori zen neurri bat hasieratik egon zena etxebizitzaren bloke hortan. Guk kendu genuena izan zen, erreforma fiskalari zegokion bloke osoa. Hau da, guk konpromiso hartu genuen, nolabait desbinkulatzeko Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuen negoziazioa erreforma fiskalaren inguruko negoziaziotik, ez? Eta hori bete dugu momentu oro, bai? Orduan, nik uste dut hor, sailburuaren partetik ez dakit intentzio txarrik egon denik ez dut esango, baina nik uste dut bera ere ohartu dela, ze hontaz hitzein genuen, ondoren izan genuen bileran, proposamen zehatz hori etxebizitzari zegokiona bloke hortan hasieratik egon zela, eta beraz ez genuela zer berririk gehitu. Hala ere, presta agertu gara, neurri hori ere kanpo uzteko akordioa erraste aldera. Beraz, asteazken gauean helarazi diozue proposamen hori, atzo goizeko balorazioien ondoren, atzo egunean zehar elkartuta egon zineten aurrera piderik izan da? Bueno, beraiek egin dute azken proposamen bat. Eta azken proposamen hortan, badira bi gai hauek, etxebizitza eta lanbide gutxieneko soldatak guk jarri ditugunak agendan, guk jarri ditugu, hau da gure gaitegia, esan bezala guk, analisi bat egin dugu, eta uste dugu, aurrekontuen negoziazio hontan, bi gai hauetan zentratu behar gaela. Hau dira gure nolabait eskakizunak aurrekontu honi dagokionez. Beraik beste gai batzuk eitzen dituzte. Negoziaziora, eta badago dokumentu bat, hainbat gai jasotze dituena. Zehazki 32 puntu dauzkana. Gure valorazioa, etxebizitzari dagokionez egiten duten proposamena ez nahikoa da erabat. Kontuan hartu dezagun 2022ko akordioa egin genuela 86 milioiren truke. Hori izan zen Eusko Jaurlaritzak Bilduri eskaini zion aurrekontu zuzkidura. Momentu honetan mahai gainean dagoena da 34 milioiko proposamen bat gobernuaren partetik Bilduri. Hau da, orain dela 2 urteko akordioaren erdia baino gutxiago. Gure ustez ez nahikoa. Ez nahikoa da, uste dugulako etxebizitza politikak behar duela sakoneko aldaketa bat. Eta gu plantatzen ditugun aldaketak bi zentzutan datoz. Batetik, uste dugu, etxebizitza parke publiko babestu bat osatu behar dela, handitu egin behar da parke hori, eta modu signifikatiboan, modu esanguratsuan. Hori da etxebizitza politikaren oinarria. Horretarako, inbertsioa behar da. Eta Jaurlaritzak 7.000 etxe edo etxebizitza publiko babestu iragarri ditu legegintzaldi hontarako. Hor matizazko egin daitezke, alokairu eskuragarria deritzan hori ez da etxebizitza publikoa, babestua bai, baina pribatua ere bai. Baina dozen kasutan, dezagun hori etxebizitza parke publiko babestu baten parte gisa. Gutxi asko, legegintzaldi hontan beste hainbeste etxebizitza babestu liberalizatuko da. Garaian hartutako erabaki okerren ondorioz. Hau da, babes ofizialeko hainbat etxe, 5.000-tik gora, liberalizatuko dira 4 urte hauetan. Beraz, Jaurlaritza planteatzen duen anbizio maila honekin, etxebizitza parke publiko babestu hori ez da hasiko, gehienez ere mantendu egingo da. Eta politika hori ez da etxebizitza larrialdi betean aurkitzen garen momentu honetan behar dugun anbizioa. Beraz, hor planteatzen dugu aurrekontu zuzkidura importante bat, eta uste dugu planteatzen dugun kantitate hori onargarria dela, eta gutxi asko 2022ko akordioaren neurrian edo tamainan dagoela. Hori litzateke batez ere, babesa amaitzen zaien etxe bizitza horiek Jaurlaritzak berriz ere erosteko parke publikoaren parte izaten jarrai dezaten. Bi aukera daude etxebizitza parke publiko bat osatzeko, etxebizitza eskuratzeko. Bat da, urtean zehar saltzen diren babes ofizialeko etxebizitzak erostea, tanteo retrakto sisteman bidez, eta bida, ekonomikoki prezio ekonomikoetan eskuratu daitezkeen etxebizitza pribatuak erostea birgaitzeko eta horiek merkaturatzeko alokairu sozialaren bidez. Hori da, gure ustez jarraitu beharreko politikaren oinarria. Eta hortaz gain, merkatua interbenitu egin behar da, 3 esparru nagusitan. Alokairuak interbenitu behar dira. Eta Nafarroan eginda akordio bat, eta gobernuak hartzen du lidergoa zonalde tentsionatuak izendatzeko orduan. 2, etxebizitza turistikoei
topea jarri behar zaie, eta 3, etxebizitza hutsa mobilizatu egin behar da. Eta hor behar dira neurri ausartak. Zeren ez baitu neurri ausartoiek hartzen, eta ari garena da egungo araubidearen goiko marginetan aritzea. Hau da, guk egite ditugun proposamen guztiek badute segurtasun juridikoa, badute anklaje juridikoa, eta badute erreferentziak beste inguru batzuetan, gure ingurune hurbilean funtzionatzen ari direnak. Ez? Beraz, ari gana planteatzen da, etxebizitza politika publiko proaktibo bat. Eta hori gabe, ez da etxebizitzaren arazoa konponduko. Gutxieneko soldataren inguruan egindako proposamenari ze erantzun eman dio Jaurlaritzak? Bueno, hor badago. Jarrerak? Hor badago aurrera pausu bat, eta nik uste dut hor, nahiko gertu egon daitezkela posizioak, hala ere, zehaztapen desente faltako liatezke, ez? Bestea beste, hor badago, eztabaida bat, eta da, gutxineko lanbidearteko gutxineko soldata horren estaldura maila zein den. Hau da, zeini eragiten dion, ez? Hemen, nolabait akordio interprofesional baten bitartez onartuko litzateken lanbidearteko gutxineko soldata horrek. Soilik hemen sinatzen diren konbenioi, Confebaskekin sinatzen diren konbenioi, edo baita ere konbenio estatalei, eta baita ere konbenio horik ez daukaten langile sektorei, ez? Guk uste du badaudela formula juridikoak hemen ezartzeko, nolabait, Espainiako lanbidearteko gutxineko soldata dagoen estalduraren pareko lanbidearteko gutxineko soldata bat, ez? Hori egiteko behar da akordio interprofesional bat, eta badaude formula juridikoak, eta hortarako gobernuak egin behar du aholkularitza lan bat, patronalek eta sindikatuek adostu dezaten lanbidearteko gutxineko soldata bat gure ezaugarri sozioekonomikotara gerturatzen dena, eta daukana estaldura osoa. Beraz, hor, letra txikian gauza asko leudeke aztertzeko, baina esan dezagun, hor posizioa gerturatu direla. Atzoko bilera horren ondoren, zertan geratu zarete? Esan diozue Jaurlaritzari osoko zuzenketarik ez duzuela aurkeztuko, negoziatzen jarraitzekotan geratu zarete? Bai, hori da, adierazi dioguna da, guk ez dugula gaur osoko zuzenketarik registratuko. Modu horrekin, uste dugula, ahalbidetzen dugula negoziazioarekin jarraitzea posible dela, ez? Hemendik eta abenduko 3. astea edo 2. astea bitarte, badaukagu denbora aurretik, gaitegi badaukagu mahai gainean, gure borondatea bada gaitegi hori negoziatzea. Uste dugu datozen asteetan gai izan barko ginatekela gutxinez 2 gai funtsesko hauetan aurrera pausu kualitatiboak emateko eta akordio funtseskoak planteatzeko, eta hori da gure borondatea. Beraz, zuzenketa partzialak erregistratu ditzagun, eskuartean daukan gaitegi hau negoziatzen jarraitu dezagun. Egin duzu kronologia bat, zuek hasieran planteatu zenuten itun global horretatik, gaur egun azkenengo mahai gainean dauden puntu zehatz horietara. Bakarren batek egin dezaken irakurketa da kostala kosta akordio nahi duzuela, akordio batean sartzeko erreguka bezala zabiltzatela. Inondik inora. Hori bai, gu konbentzituta gaude herri honek akordioa behar dituela. Eta ardura horretatik jokatzen dugu. Eta saiatuko gara akordio horien bila. Ez dago soilik gure esku. Gu badaukagu 27 legebiltzarkide gara parlamentuan, hau da gehiengo osoa daukan gobernu bat, beraz ez du apoio parlamentario hori, babes parlamentario hori behar, baina ustez nahi du oposizioaren babes politikoa. Babes politiko hori eskuratzeko mugitu egin behar da. Eta esan dut, improvisazio maila bat ere ikusi dugula, ez? Eta badago elementu bat oso deigarria dena, Gipuzkoan ere gertatu dena, ez? Momentu batzuetan, antzerako proposamenak egin zaizkio bai EH Bilduri eta bai PPri. Eta horrek, ez dakigu oso ondo zea adierazten duen. Ze ematen du gobernuak ez daukala oso garbi zer nahi duen, ze norabide eman nahi dion bere politikari eta herri honen garapena, herri honen eraikuntza, herri eraikuntza norekin egin nahi duen. Ze denok dakigunez, EH Bildu eta PP dira indar antagonikoak. Gure proiektu politikoa dira antagonikoak, bai arlo sozialean eta bai nazionalean. Eta beraz, lehengo eta behin egin behar da aukeraketa bat. Gobernu batek argi izan behar du, zen norabide eman nahi dion, bere gobernuari eta herri eraikuntzari, eta bilatu behar ditu aliatuak horretarako. Esan duzue, Gipuzkoan, PPrekin aldundiak lortutako aurrekontu akordioak, ez duela Jaurlaritzarekin duzuen negoziazioan eragingo. Baina, mesfidantzarik eragiten dizue? Mesfidantza baino
adierazten duena da, nire ustez, momentu hontan PNV-PS aliantza horrek ez daukala norabide argi bat. Ez? Ze Gipuzkoan gertatu dena zer da? Ez dakit. Ez dakigu, beraiek esplikatu beharko dute. Niri oso zaila egiten zai sinestea, PPek Gipuzkoako aurrekontuak babestuko dituela inolako akordiorik gabe. Nik uste dut azpian badagola zerbait, eta beraiek azaldu beharko lukete, ez? Baina edozein kasutan dakiguna da PPek badaukala interes bat Gipuzkoako aurrekontuak babesteko. Hori objektiboa da. Zeri erantzuten dien horrek, PPek eman beharko ditu, PPek eta PNVek eman beharko ditu azalpenak, eman beharko dituzte azalpenak, ez? Baina evidentzia da paktu hori badela Gipuzkoan antinatura den paktu bat. Gipuzkoako soziologia politikoak eskatzen ditu bestelako akordio batzuk. Eta nik badakit, EH Bilduk alegina egin duela norabide hortan, eta saiatu dela gobernu honekin elkarrizketa eta negoziazio bat gerta zedin, ez? Antzerako zerbait ere gertatu da Eusko Jaurlaritzari dagokionez. Momentu baten, eta ez orain dela 2 aste inguru, antzerako proposamenak egin zitzaizkion EH Bilduri eta PPri. Eta guk gauza bat jarri du mahai gainean, zuk erabaki behar duzu, zer egin nahi duzun, eta ondorioz, bidaideak aukeratu beharko dituzu, ez? Askotan konparatzen dira EAeko eta Nafarroako politika egintza, ez? Eta hemen, badaude diferentzia nabarmen batzuk. Bat da, Txibiteren gobernuari ez zaio buruti pasatzen aurrekontu batzuk UPNekin negoziatzea. Hori ez da aukera bat. Eta beraz, nolabait badago norabide bat finkatuta. Eta bigarren diferentzia bat ere badago nabarmena. Eta da, aurrekontua negoziatzen hasten dira denboraz. Aurrekontu proiektuak publikatu baino lehenago. Eta beraz, badago borondate bat elkarrezketa politikoak modu sakonean, denboraz eta modu egonkorrean egiteko. Hori ere falta izan da hemen. Eta beraz, ibili gara, erlojuaren kontra, ez? Eta iristen gara gaurko egunera, denboraz oso larri. Beraz, gaur ez dago akordiorik, baina guk, gure borondatea adierazte aldera, ez dugu osoko emendakinik, osoko zuzenketarik erregistratuko, zuzenketa partzialak erregistratuko ditugu, eta deia egiten diogu gobernuari jarraitu esan negoziatzen. Jaurlaritzarekiko zure konfiantza maila, momentu hontan akordioa lortzeko, ze mailatan dago? Nik askotan esan dut, aurre juzgurik ez dela egin behar, eta konfidantzak eraiki egiten direla, ez? Nik uste dut, baldintzak ez direla egokienak, hori nabarmena da, ez? Eta etxebizitzaren arloan guretzat funtsezkoa den gaian, oraindik ere urrun gaudela. Urrun gaude. Eta planteatzen den aurrekontu zuzkidura hori, EH Bildurekin akorde bat egiteko dago 2022ko aurrekontu zuzkiduratik oso bera. Hau da, gaur gobernu honek EH Bilduri akordio baterako eskaintzen diona da, orain dela 2 urte eskaini zionaren erdia baino gutxiago. Horrek nahiko adierazten du, ez? Zein den nolabait gobernu honen borondatea EH Bildurekin akordio bat egiteko. Ikusi dezagun. Esploratu dezagun bide hori. Denbora dago. Lan egin dezagun. Eta segurazki, naiz da akordiorik ez egon, bideak emango du zerbait, ez? Nik uste dut bide hontan, gora beratsua izan den bide hontan, kontrasanak egon diren bide hontan, eta nik uste dut improvisazio maila esanguratsuak edo noraeza esanguratsu bat egon den bide hontan, argizpi batzuk ere egon direla. Eta nik balioan jartzen ditut, ez? Hau da, ikasketa prozesu bat ere izan da, eta badaude elementu batzu, segurazki aurrera begira ere baliogarriak izango zaizkigunak. Aurrekontuen negoziaziotik kanpo utzi zenuten azkenean, aipatu duzu, zaintza Osakidetzaren ingurukoa baita ere, osasun ituneko mahai horrek emango zuenaren zai. Datorren astean, abenduaren 4an izango da hurrengo bilera, diagnostiko partekatua egin eta gero urriaren amaieran, bilera horri begira, zer daukazue eskuartean, zer eramango duzue? Dakigunez, diagnostikoan inguruan akordio zabal bat eskuratu zen, ez? Eta uste dut, akordio horri ez hitzaiola merezi duen arreta jarri, ez? Akordio funtsezkoa da. Eta nik uste dut, hor demostratzen dela gure partetik eskuzabaltasun maila bat, ez? Norbaitek esan izan du, ez? Horrekin ere nolabait aurreko legintzalditako ardurak nolabait diluitu egiten dira, ez? Neurri baten horrela da. Baina uste dugu osasun sistema publikoa nahiko importantea dela halako kalkuluak alboratzeko. Eta gai izan bagara, diagnostiko baten inguruan, oinarrizko akordio bat egiteko, jakinda nondik gento zen, diagnostiko hori nahikoa sendoa baldin bada, eta aukerak ematen baditu, Osakidetzak behar duen erregenerazioa, behar duen eraldaketa, eta
eta horrek eskatzen dituen politika publiko nagusiak definitzeko, hori notizia hona da herri honentzat. Utzi ditzagun interes partidistak albo batera. Orain tokatzen dena da, ja, aurrera begira jartzea. Eta identifikatzea hain zuzen ere, diagnostiko ontatik abiatuz, Osakidetzaren transformazioa, regenerazioa, eraldaketa posible egingo duten politika publiko estrategikoak. Hori da osasun mailak eman behar duena. Horregaitik, uste dugu, osasun maila horren dinamika eta aurrekontu dinamika bereizi egin behar diela. Ze nahikoa importantea da, ariketa hori, gure ustez momentu hontan Osakidetzari dagokionez, importantea da identifikatzea epe ertain batean Osakidetza beste egoera batera eraman dezaketen politika publikoak. Badaude adierazle batzuk, azken egun hauetan ezagutu ditugunak, itxaron zerrenden murrizketak esate baterako, arretaren hobetze bateko joera erakusten dutenak, ez dakit norabide honean ikusten dituzuen orain arteko urratsak. Baina hor, deribazioak ere badaude osasungintza pribatura. Eta hori izan daiteke neurri koiuntura momentu batean, baina denboran luzatzen bada, eta nolabait egiturazko bihurtzen bada, hori osasun sistema publikoaren kaltetan doa. Beraz, indikadore horiek tentuz hartu ditzagun. Osakidetza jarraitzen du egoten, orain dela 6 hilabete zegoen egoera berdinean. Daukagu, arazo sakon bat, egiturazkoa, antolaketari dagokiona, kudaketari dagokiona, langileen politika personalari dagokiona, eta bar. Beraz, utzi ditzagun irakurketa partzialak eta epe laburrekoak eta identifikatu ditzagun Osakidetzaren sakoneko eraldaketa ekar ditzaketen politika publikoak. Beste bigairen inguruan ere galdetu nahi nizuke. Aste honetan, Pradales lehendakariak eta Pedro Sánchez Espainiako gobernu presidenteak bi eskumenen transferentzia adostu dute, urtea amaitzerako beste 4, autogobernua osatzeko bide horretan, esanguratsuak iruditzen zaizkizu urratsoiek? Betianik esan du, ez? Autogobernua osatzea, iparreko zerbait, baina gaur egun daukagun autogobernu bat mutilatua eta estrategikoki erabat baldintzatua. Eta beraz, ariketa benetan importantea da momentu honetan, eta hauxe da momentu horretarako autogobernu berri bat diseinatzea. Espainiarekin bestelako harreman politiko bat, bestelako estatus politiko bat emango digun autogobernu berri bat diseinatzea. Beraz, falta diren transferentziak ongi etorriak, baina horrek ez du aldaketa kualitatiborik ekarriko herri honen autogobernuari dagokionez. Eta autogobernua berritzearen inguruko hizketaldiek eman dute urratsen bat, badago nobedaderik, edo aurrekontu negoziazioak ez du hortarako tarterik usten? Bai, beti dago tartea horretarako. Eta aurrekontuak, neurri baten, Eusko Jaurlaritzaren aurrekontuak onartuak daude, eta beraz, ariketa bera nahiko mugatua da. Nabarmena da, gobernu honek ez duela, apoio parlamentariorik, parlamentariorik behar, eta horrek ere asko baldintzatzen du ariketa beraz. Beraz, noski dagoela tartea bestelako gai batzutarako, eta estatus politikoaren gaia da gai estrategiko bat, aurrekontu edo 2025ko aurrekontua, baino are dimensio eta irismen handiagoa daukana, zalantzarik gabe, eta beraz, elkarrizketak badaude, eta gure ustez, ez dut zer berririk esango, baina hauxe da momentua, Euskaldunon artean akordio bat josten hasteko eta probestu ditzagun hurrengo hilabeteak Espainiara joateko herri gisa estatus politiko berri bat aldarrikatzen 3 herrialdeentzat. Eta negoziazio hortan iruditzen zaizu eragin dezaketela aste honetan soziometroak argitaratu dituen datuek, esate baterako independentziarekiko jarrerak sekula baino babes txikiagoa, ezbairik gabe independentziaren alde daudenen artean, eta sekula baino jende gehiago horren kontra. Horrek baldintzatu dezake batetik, eta bestetik zuena bezalako indar soberanistek independentziarekiko desatxikimentu hontan badaukazue ardurarik? Independentzia zer ulertzen den, edo ze irudikatzen den independentzia esaten denean. Independentzia esaten denean irudikatzen bada Kataluniako gatazka eta istilua, hautetxontzia jarri eta polizia eta Guardia Zibilak bozka ematen ari diren herritarrak kolpatzen, noski jendeak ez du hori nahi, eta hori identifikatzen du gatazkarekin eta ondorio kaltegarriekin. Baina bestelako inkestak ere badaude, naziometroak adieraz izan du, galdetzen denean ia izaneko zenuken
estatu baten herritar zeinak balioko duen bertako ongizatea eta bizitza hobetzeko, eta hori prozesu adostu eta baketsu batekin egitea posible balitz, orduan inkestaren emaitza guztiz bestelakoa dira, ez? Horrek adierazten duena hemen herri hontan badagoela gehiengo bat Euskal Herria nazio gisa aitortzen duena, eta Euskal Herriarentzat burujabetza maila handiagoa nahi duena. Eta hori ez da inkestek soilik dioten zerbait, baizik hauteskunde emaitzek argiki adierazten duten zerbait. 3 herrialde hauetan badaukagu parlamentu bat inoizko abertzalena. Eta hori nabaritu egin behar da, hori gauzatu egin behar da, hori praktikara eraman behar da. Eta hori egiten da estatus politiko berri baten eztabaida fase erresolutibora eramanez. Peio Txandiano, EH Bilduren legebiltzarreko bozeramalea. Eskerrik asko gaur Euskadi Irratira etortzeagatik. Mila esker zuei, hurrengen arte. 9:00 jo berri dira. Eskerrik asko, Peio. Agur.